Hauteskunde kanpainako azken egun hauetan geure ezaugarri diran nolabaiteko baloreak azpimarratu nahi genituzke. Bai fondoari dagozkionak, formari, baita ere eduki edo lehentasunei eta erabakitasunari. Hau da, guke herrigintza ulertzen dugu modu jakin batean eta konpromiso bat daukagu, konpromiso etiko bat, giza eskubide guztiekin, konpromiso politikoa eta demokratikoa ere, aldi berean. Bai iraganean eta gaurdanik baita ere etorkizunari begira ere, konpromiso horiek tinko mantentzen ditugu. Jakin, badakielako herritar orok estetikak ez dituela etikaren gabeziak estaltzen. Eta konpromisoa giza eskubideekin mantendu behar da, mantendu behartzen iraganean eta etorkizunari begira ere bai. Hori da fondoa eta formak politika egiteko aukeren artean Eusko Alderdi Jeltzaleak herrigintza ulertzen du beti elkarlanean, elkarrizketaren eskutikan adostasunak gauzatzeko konpromisoan eta elkarlan horretatikan garbi dago norabide jakin batean aurrera egin behar dela. Aurrera egin behar dela, eraikitzen jarraitu behar dela. Lehentasuna personak dute. Azkenean, personek osatzen dute herri hau, gizon emakumeek, zahar eta gaztek. Eta behaien eskubide zibil, baita ere ekonomiko eta politiko eta sozialak hortxe daukagu zaindu beharrean eta landu beharrean. Beraz, persona eta personarekin batera, ez bakarrik gizartearen babesa eskaintzeko sistema, baizikan baita ere jarduera ekonomikoa suspertzeko eta enplegua sortzeko. Eta erabakitasunaren arloan, hau da, determinazioaren arloan, garbi daukagu herri bezala ere aurrera egin behar degula, eta erabakitzeko eskubide horrek ariketak behar dituela, o ariketa behar duela, baina ariketa hori izan behar duela egingarria, gauzagarria, azkenean, herritarrek sinistu eta bertan parte hartuko duten konpromiso baten eskutik planteatu behar zaion ariketa. Hoixe dira gure lau ezaugarriak, formari, fondoari, konpromisoei eta etorkizunari lotutako konpromisoak.